baina gaitzanekan asko jota, esatea liburuaren gai nagusia, gero beste azpigai guztiak kenduta edo azpigai horiek inguratzen duten gaia, bereziki izan daitekela gaia aipatzekotan gizona izakiren, azken batean. Protagonistak ez da bertan hartzen den beste inolako sexu ez dagoelako, sexuak ez dagoelako inolako eraginik pertsonaien portararengan. Gizakeren bakardadea, bakarrik sentitzea, eta bakardade horretatik dituen bi ihesbide nagusiak. Bat edo bakardade horrekin laguntzea, eta bakardarekin elkarrekin bizitzea, biopekarrekin, bakardadea, edo beste pertsona bat bilatzea, bakardade hori hazteko edo alde batera uzteko. Eta nola askotan bai batak zein besteak ez duten bakardade horretatik ihesbiderik ematen. Nagusik izan dago izan daiteke liburuaren muina edo